Bandeneindek salatu du ikerketa politiko izan dela, ikertu dutena mugimendu independentista bat izan dela, eta esan du, bai, ikerketaren bueltan, baita epaiketaren bueltan ere, dena exageratu dela, zarata handia egon dela. Fiskaltzari leporatu dio gainera erabili duen terminologia. Izan ere, fiskaltza gogoratu dezagun, konparatu zuen Katalunian 2017ko udazkenean gertatutakoa estatu kolpe batekin. Eta bandeneindiarentzat estatu kolpea terminologia hori erabili du fiskaltzak, bestela ezin zutelako biolentzia inundik ere frogatu. Akusatuen abokatuek ondorioak plazaratzen jarraituko dute gaur arratsaldean hemen gorenean, eta litekena da bihar goizean ere horrekin jarraitzea. Bihar arratsaldean akusatuen beraien txanda izango da eta azken hitza hartu ahal izango dute. Ondoren epaiaren zain geratuko da epaiketa. Litekena da epai hori udazkenerako iristea.